Pedimos al Departamento de Educación que adopte de manera inmediata las medidas cautelares necesarias para evitar que esta profesora se incorpore a nuestro centro Atargi. Batez ere hori izugarrizko beldurra, bai eskolara joateko, bai zerbait hasten bazitzaien, humilazioak bestekiden aurrean, oihu pila batzuk, bai, hori. Urte hauetan oso gutxi. Gu hasi ginen gehiago mugitzen ja administratiboki pandemia pasatuta gero, pandemiarekin gelditu zen pixka bat dena. Hasi ginen mugitzen, jarri genuen reklamazio bat, egon ginen ikuskaritzarekin, eta, ireki zuten espediente bat, hasi ziren investigazioarekin, azkenean utzi zuten, zerren ezin izan zuten ezer frogatu. Espero dugu irtenbide bat, gutxienez, guri gustatuko litzaigukeena da, irakasle hau berriro txikiekin ez egotea, zerren ikusten dugu ez dela gai. Oihu asko, batez ere oihuak, eta oso intimidantea da bere jarreran. Zeuden umepiak zutela beldurra, amaizgaiztoak, eskolara zutela joan nahi, eta txikiak izaniz, ezekiten asaltzen zer gertatzen zitzaien. Borrokan jarraituko dugu! Educación! Solución! Educación! Solución!